Eta doinu hauek entzun da, kaso gaua ere ederra joan zen, ezta, Jagoba? Merezita noski baietz eta edizio digitaletan ere zenbait atrebitu dira gainera zehaztera Garazi tabernan gertatu omentzen hau ziurre Sanferminetan eta bestelare askok ezagutuko duzuen txokoa. Tira, Jagoba Arrasataren txokoa ere izan da asteburu honetan noski merezita ohorezko protokolozko omenaldiak ofizialak aurreskuak eta olakoak ere bai. Noski baietz lepoan hartu eta segi aurrera eta nola ez ez da agurtuko berritxuarra nafartarra, baita ere noski baietz bertxori gabe. Badakigu unkituta zadela, gorritxo sentitzen zarela, horixe bera lortu duelako Arrasatek, kasi osasuna Euskal Selekzio bilakatu, tira, Euskal Selekzioko buru ere jarri zuten, ez eta baldintza prekarioetan aritu, eta hala eta guziz ere beti bezain dotore, azkar, eta fin, batek esaten zuen, alako agur, alako ore, alako adio, zer demontre gertatu gote zaio zuzendaritzarekin, hain maitatu, hain on izan da, hain dena, badoala. Baina bertsoan alako pista bat laster itzuliko oten, ez dakigu, baina egia da, klase handiz, senidez inguratuta, alakoetan talde bezala jokatzen baita, batean zen bestean, tira, ez dakigu, laster bultatuko ote den, baina arrasto utzi duela, zalantzarik ez. Eta Arrasatek berak esan du pozik dagoela, aukera izan duelako, eta horrek uzten diolako zapore onena. Tira, gu ere zagitalako triste ukitu batekin, baina arro, noski baietz. Eta laxe, Jagobaren agur honekin guk ere agur esango dizuegu, bihar bueltan badakizue kolpez kolpe antenatikat hemen nahi zaituztegu egunero, mila esker, beste behin ere. Fruta, teilapea, trastelekua, erradiadorea, frigigailua, toalla, tabikea, robota. Euskaltelek FTTR dakarkizu, Fiber to the Room, munduko zuntzik aurreratuena gela bakoitzean. Euskaltel, zer nahi duzu bihar?
Bidesarei begira, behi 653 errepidean, berriatuan errei bat moztuko da maiatzaren 31 arte, eta N 654 errepidean, Maiabi eta Zaldibar artean, beste errei bat moztuko da maiatzaren 31 arte, goizeko 6-etatik gaueko 9 arte. Informazio gehiagorako sartu bizkaia.eus atarian. Gaur goizeko 9:30 eraman dituzte adin txikikoen fiskaltzaren aurrera asteburuan Algortan hildako gaztearen auziarekin lotutako gazteak 5 dira denak adin txikikoak 3 mutil eta 2 neska Satistegi plazaren inguruan larunbat gauean izandako istiluetan 24 urteko mutil bat hil zuten. Odolez zikindutako 2 labana topatu zituen ertzaintzak Algortako metroko zaborrontzi batean eta 5 lagunak handik gertu atxilotu zituzten. Hiliketaz mintzatu zen atzo ibilaldiaren egunean Amaia Agirre Getxoko alkatea. Getxon ez dugula onartzen, ez ditugula horrelako jokabideak onartzen, gaitzetsi egiten ditugula. Getxo herri baketsua da, eta herri anitza da, eta gure artean bizikidetasuna landu egiten dugu egunero. Eta batez ere, ez dut nahi hitz momentu hau amaitu, gure gertutasuna familiari agertu gabe. Arrakastatsua izan zen atzoko ibilaldia Bizkaiko ikastoleen jaia. Algortako San Nikolas ikastolak antolatuta egin zuten txonbo lelopean. Antolatzaileen arabera eguna biribila izan zen eta herritarren erantzuna itzela. Gogo eta mimo handia jarri diogu aurtengo Bizkaiko ikastolen jaia antolatzeari. 22 urte beranduago, kaleak eta plazak zabaltzen dizkiogu Euskararen jai eder honi eta Euskararen jai honetara hurbildu nahi duten guztieri. Urte hauetan guztietan, ibilaldiak bere jatorrizko helburuei eutsi die. Hau da, Bizkaiko ikastolen jaialdia izatea, ikastolen hezkuntza proiektua ezagutzera ematea, eta erronka berriei aurre egiteko baliabideak eskuratzea. Egun honek duen espirituare azpimarratu beharren gaude. Alegia, ikastolek egunero egiten duten lana hain zuzen, eta urteetan milaka eta milaka familiari emandako besarka da eta euskerari eskaini dion babesa eta indartzeko abagunean. Eskertu egin gura dodaz, gure euskerak bizirik segidu daian, gorputz eta arima emoten daben pertsona guztiak. Kilian Hornet eta Silvia Nortzkar dira 2024ko Zegama Aizkorri mendi maratoiko irabazleak. Giroa bikaina izan da Aizkorriko maldetan, baita Zegaman ere irteeran zein helmugan. Israelgo armadak gutxienez 50 gazatar hil ditu bat eta Al-Sultango Rafaho ipar ekialdean errefuxiatu kanpaleku baten kontra egindako bombardaketa batean. Israelgo armadak berak baieztatu du erasoa. Azaldu duenez, arma inteligenteak erabilita egin dute erasoa eta Hamaseko 2 buruzagi izan dituzte helburu. Hashim Rabia Zisjordaniako komandanteetako bat eta Kale Nagar eremu bereko beste buruzagi bat. Kanpalekua beteta zegoen eta ez dute aurrez usteko agindurik eman. Hori horrela, hildako gehienak zibilak dira. Pedro Sánchez, Espainiako gobernuko presidenteak iragarri du Espainiak 1.129 milioi euro emango dizkiola aurten Ukrainiari armak erosteko eta hori aurre ikusten duen akordioa izenpetu duela Volodymyr Zelensky Ukrainiako presidentearekin. Horixe jakinarazi du Espainiako presidenteak Ukrainiako agintariak Madrilera egin duen lehenengo bisita ofizialean. Sánchezek akordioaren garrantzia handia azpimarratu du eta azaldu du Ukrainaren segurtasunari eta defentsari laguntza handia ematea dela helburuetako bat.
Arratsaldeon deizuela guztioi, Getxoko hilketaren inguruko berriekin hasiko gara gaurkoan. Getxon Labankada zildako gaztearen heriotzarekin zerikusia dutelakoan atxilotutako 5 pertsona Bilboko adingabeen fiskaltzaren esku utzi dituzte. Goizean gaua komisaldegian igaro eta gero Paul izan da. Hala da bai eta txanponaren beste aurpegian gazte bat hil zen larun bat honetan maiatzaren 25ean Getxon izandako borrokaldi batean jasotako Labankadaren ondorioz. Amaia Agirre Getxoko alkatea horren gainean mintzatu da ibilaldiaren irekiera ofizialean eta Getxoko herria baketsua eta anitza dela baieztatzeaz gain horrelako jokabideak onartezinak direla adierazi du alkateak. Maiatzaren 25ean gazte bat hil zen Getxon izandako borrokaldi batean jasotako Labankadaren ondorioz. Amaia Agirre Getxoko alkatea horren gainean mintzatu da ibilaldiaren irekiera ofizialean eta Getxo herri baketsua eta anitza dela baieztatzeaz gain horrelako jokabideak onartezinak direla aldarrikatu du. Zoritxarrez, esan beharra dago atzo gertatutakoa Getxon ez dugula onartzen. Ez ditugula horrelako jokabideak onartzen, gaitzetsi egiten ditugula. Getxo herri baketsua da eta herri anitza da eta gure artean bizikidetasuna landu egiten dugu egunero. Eta batez ere, ez dut nahi hitz momentu hau amaitu, gure gertutasuna familiari agertu gabe. 23 urteko mutila 9 hilabeterekin iritsi zen Getxora eta izeba eta amonarekin bizi zen ordutik algortan. Lagun batzuek labankatu zutela esan zieten biei erasoak gertatu berritan. 5 adingabe atxilotu dituzte hilketarekin lotuta. Vivía conmigo y con mi madre, porque desde que falleció su madre, él quedó con nosotros. Yo estaba con mi madre viendo la tele y cuando llamaron a la puerta así muy fuerte, cuando salgo y unas niñas como que eran amigas de él, que han apuñalado a Felipe, Yo, pero no, él está aquí arriba, no, está muy mal herido. Y ahí fue cuando yo vine, pero ya no lo pudimos ver. Estamos esperando eso, que los forenses nos den el informe y nos entreguen el cuerpo. Getxon jarraituko dugu, baina gaia erabat aldatuz. Getxoko San Nikolas ikastolako ordezkarien arabera, helburu kuantitatiboak eta kualitatiboak lortu ditu ibilaldiak. Ekarpen ekonomikoa uste baino hobea izan liteke eta eragileen arteko sarea indartu dute. Arratsaldeon bai milaka euskaltzale bildu ziren atzo maiatzaren 26ean Getxon Bizkaiko ikastolen aldeko jaialdia ibilaldia ospatzeko. San Nikolas ikastolak antolatutako eguna biribila izan dela adierazi dute bultzatzaileek. Horren eta mimo handia jarri diogu aurtengo Bizkaiko ikastolen jaia antolatzeari. 22 urte beranduago, kaleak eta plazak zabaltzen dizkiogu euskararen jai eder honi eta euskararen jai honetara hurbildu nahi duten guztieri. Urte hauetan guztietan, ibilaldiak bere jatorrizko helburuei eutsi die. Hau da, Bizkaiko ikastolen jaialdia izatea, ikastolen hezkuntza proiektua ezagutzera ematea eta erronka berriei aurre egiteko baliabideak eskuratzea. Egun honek duen espirituare azpimarratu beharren gaude. Alegia, ikastolek egunero egiten duten lana hain zuzen eta urteetan milaka eta milaka familiari emandako besarka da eta euskerari eskaini dion babesa eta indartzeko abagunean. Eskertu egin gura dodaz, gure euskerak bizirik segidu daian gorputz eta arima emoten daben pertsona guztiak. Baina lehenzek galdakaoko ardura duei. Euretzako erronka.
Euskal Eskolarekin itzuliko gara laster, jaia izango baita Domekan. Euskal Herriko jaiekin jarraitu, zona berria, Baionako jaien irekitze ekitaldia arratsaldeko 5:00 aurreratu dute. Je vais proposer de passer le prix du bracelet à 15 €. Cette année, nous aurons un coût des fêtes de Bayonne de 4 200 000 €. Je vous rappelle que l'augmentation du coût des fêtes est liée principalement à la sécurité. Or, il se trouve que cette année, nous avons un 14 juillet, jour férié. Vous savez ce que les conventions collectives, naturellement, prévoient pour le travail des jours fériés. Rien que pour cette raison, j'ai un surcoût de 300 000 €. Nafarroako erdialdeko euskal jaia ospatu zuen larunbatean Tafallan agerraldiak antolaturik. Hamarkadetan euskara eta euskal kultura sustatzeko egindako lana aitortzeko eta etorkizunean bide berdinean jarraitzeko desirarekin 100 lagun bildu ziren jai giro apartan. Euskararen astea arrakasta handiz amaitu zen erdialdeko euskal jaiaren lehen edizioarekin Tafallan, Altafaia Fundazioak, agerraldi elkarteak eta inguruko talde euskaltzaleek antolatuta. Festak aurreikuspenak gainditu zituen antolakuntzaren arabera eta jende asko erakarri zuen, erdialdeko zein Euskal Herriko zabalera guztietakoekin. Donostiatik, Iruñetik, Baigorritik edo Bilbotik etorritako autobusek ematen dute horren berri. Eguerdiko desfilea, 1200 lagunetik gorako bazkaria eta gaueko kontzertuak izan ziren festaren puntu gorenak. 11 pasata hasten zen hasiera ekitaldia txalapartaren deiarekin. Hermanas Flamarik eskolako jotek, euskal kulturaren berpizkundearen aldarria ginez, Xabier Salbo bertsolariaren bertsoari bide eman zioten. Bertso horren ostean, Xabier Alkuaz alkateak ongitorria egin zien bisitariei eta jaiaz gozatzera animatu zuen. Desfile handia egon zen, zanpantzarrekin, kilikiekin, konpartxarekin eta bar. Kantuz Tafaia kaleak zeharkatzen zituen erraldoiek arkakusoen plazatxoa hartzen zuten bitartean. Aldi berean, txalapartariek eta laiariek tailer partikularra egin zuten pasadizo tabernaren ondoan. Gaueko 9 pasata, jendez gainezka zegoen Nafarroko plaza baten eta etengabe zerbitzatzen zuen barra baten aurrean, zea maizen emanaldia hasi zen. Roten 13. anfitrioien atzetik. Trikidantz taldearekin gaua itxi zen. Antolatzaileek etorkizunean errepikatuko duten eta merindadeko beste herri batzuetan egingo den jardunaldiaren amaieran. Etorkizuneko festei dagokionez igande honetan ekainaren 2an egingo dute Euskal Eskola Publikoaren jaia Ordizian. Euskal Eskola Publikoaren 31. jaiaren inguruan hitz egiteko gurekin dugun Aroa Elortzak, guraso elkarteko kidea. Kaixo Aroa, ongi etorri. Ordizako Eskola Publikoko hezkuntza komunitateko ordezkari eta baita gurasoa zara. Naroa, eta aurten 31. Zospatuko duzue Euskal Eskola Publikoaren jaia, gogotsu zaudete? Gogotsu gauz ilusioakin, urduritasunakin, hola azkenengo momentuko gauza dana, kontxe bertan antolatzaileen, voluntario pila bat antolatzeko bileratxo batetik irten berri gauz, orduan, nasketa bat, ez? Emozio, ilusio, urduritasun, orduan, bator, tortxe da. Badator, bai, nolako izan daba antolakuntza lana? Konta eguzu?
Pixkat, argi uki ginen hasieratik, ez ginula nahi bakarrik egun bateko jai baten, egin urte guztiko planteamentua landu. Planteamentu hauek pixkat 3 ardatzetan oinarrituta, alde batetik inklusioa, beste alde batetik inklusioa eta aniztasuna, publikotasuna eta euskalduntasuna, ez? Orduan prozesu horiek, 3 ardatz horiek lantzeko eta ez horiek mugatzeko egun bateko jardunaldira, egin duguna izan da, Patxi Zubizarreta eta Jokin Mitxelenakin batera liburu bat argitaratu dugu, pixkat bereziki urdanetako eskolan zentratuta egongo litzakela, benetan bertako aniztasunan isla eta ikuspegi pedagogiko eraikitzaile batetik, gaur egungo errealitateak erakusteko beste modu bat irudikatuz, ez? Gero eduki ditugu bi hitzaldi doma inguru, bat euskalduntzearen inguruan, bigarrena publikatasunaren inguruan, eta geratu zaigu denbora faltagatik, hirugarren bat aniztasunaren kudeaketa buruz, ez? Orduan, dabil izaten izan da urte oso konpletoa, gainera ospatu dugu ere bai, Urdaneta eskolako 50. urte horrena, 1000 pertsonentzako tordu batekin, paella zoragarri batekin, ederrakin orduan gatoz, gelditu gabeko erritmoan, ez? Erritmo zoro xamar baten orduan, ekainean bia izango da azkenengo ginda. Bai, urte osoa zabiltzate orduan lanean, esan berri duzun bezala, Ordiziako eskola publikoan lan egiten ibilizarete, mai inguruak sortu eginaz besteak beste, eta bat duzu oraindik egiteke. Alare Ordizian, 2 ikastetxe publiko daude, ezta? Urdaneta eskola eta baita Oianguren institutua. Hori da. Lehenengo aurrezkuntza eta lehen hezkuntza Urdanetako ikastetxean itzen da, eta gero ja Oiangureneko institutuan bertan beste herri batzutako ikasleak ere etortzen dira. Hor dauko kokatuta. Ordizi ere kokatzen dugu ere da desoreka oso nabarmenak eta pixkat aldarrikapen bat eta enfokatuta ere igandera begira ere bai, desoreka ikastetxen arteko desoreken abidibide nabarmen bat da Ordiziaren kasuan, ez? Orduan, pixkatere hor kokatzen dugu festa honen errelatoa ere bai, ze iruditzen zaigu, Ordizi bada Euskal Herri mailan punto baten esanguratsua eta aldarrikapenan oinarrietako bat badago, ez? Orduan, testu inguru horretan oso errealitate ezberdinak daude bi ikastetxen artean, baina, esan daiteke mugarri bat izango dela Ordizin ospatzea bera, ez? Daukan simbolikotasuna jatorrien, hizkuntzaren eta maila sozioekonomiko ezberdinen artean dauen desorekagatik. Simbolikotasun hori gainera logoan eta baita abestian ere erakutsi duzue, haietan ere nabari da, igartzen da, 3 ardatzetan antolatu duzuela guztia, bai publikotasuna, euskara eta aniztasuna eta baita inklusioa ere, horiek dira azken finean helburu nagusiak. Bai, guretzako, eta abestia ez dut aipatu jarduera horrentzako, baina guretzako ere abestiai garrantzi handia ematen diogu, ze Jon Maia eduki dugu hor, Jon Maiak ere guretzako erreferentzia bat bada, ez? Beste Euskal Herri baten inguruko hausnarketak ere plazaratzen dituelako, eta aniztasunaren, eta beste Euskal Herri horren adierazpena ere ekartzen duelako. Kaukorikorako gure gurasoak die bertan parte hartu dutenak, abestian sortzaileak, eta bertan hainbat kolaborazio eta bideoklipa ikusten ari zaretenez, Urdaneta eskolako eta institutoko guraso eta familiek eta hartu dute parte bideoklipean, orduan izan da sorkuntza proiektu kolektibo bat oso potoloa, ez? Egia esan, daude ohituta, eta hau ni Urdaneta eskolako gurasoa naiz, eta gaude ohituta olako ekimen potolak egitera, ez? Urtero egiten dugun festan, ikasturte bukaerako festan, eta gero neguko festa baten ere, baina batez ere ikasturte bukaerakoan elkartzen ditugu 800 lagun guk prestatutako paella bazkaltzen, poltsiko guztientzako, denontzako eskuragarri dena, eta horrelako ekintzekin aniztasuna bultzatzen dugu, kohesia bultzatzen dugu, eta, aurtengoa izan daia, beste plus bat, ez? Beste plus bat, 50. urte hurreneko antolaketari begira ere bai, gero festari begira ere, guraso elkartetik eta eskolatik bultzatzen diren hainbat ekintzak finantzatzeko erabili nahi dugu ere bai, ez? Hamaiketako osasuntsua daukagu moduan, eta orduan da, oso lantarioa oso exigentia,
Iruditzen zaigu ere honek gure oinarria dela eskola publikoko kalitatea ahalduntzea, horrek ekarriko du eraldaketa eta horrek ekarriko du publikoaren indartzea. Orduan, hiru ekintza hauek dira guretzako, festa helburu bat da, baina festa baino igual tresna bat da, helburua baino gehiago. Orduan, enfoke horrekin begira egon gara eta ikusten, prozesu hau urtebete luzatu dena, nekagarria izan da punto batean, baina honek ekarriko digun ondarea ere gure komunidaderantzako oso potoloa izango da. Etorkizunerako lana da beraz, gainera ez bakarrik egun baterako sortua. Gurasoak aipatu dituzu, izan ere guraso elkarteak ere garrantzi handia dute eskolan, ezta? Bai, guretzako gakoa da. Gainera ulertzen dugu hezkuntza komunitatea kolektibo osoak hartzen dagoela parte, ez? Bai, ikasleko osatzen dutela, komunitateak osatzen duela, langileen komunitateak osatzen duela eta familiek ere zer esan zuzena daukatena. Eta hor, ahaztu gabe ere administrazio publikoak eta udalak eta daukaten zerikusi zuzena, ez? Aurrekoan, adibidez, publikotasunan inguruko hitzaldian ere, bertan ere enfokatzen zen hau, ez? Guazen ahalduntzera gure komunitatea eta gure familien implikazioa eta abar, ze horrek ekarriko digu, benetan gizarte eraldatzaile euskaldun eta inklusibo baten haziak ereitera, ez? Orduan, oso garrantzitsua da, esaten zela, guraso elkartearen funtzionamendua edo familien implikazioa, eta horren harira ere, ardatz importanteak dauzkagu, iruditzen zaigunak oso importantea dela, bai, euskalduntasunean ari gara, teknologia libreen inguruko hausnarketa bultzatzen ari gara, oso garrantzitsua guretzako komunitate ezberdinak batzen dituen eskolan sareak ere sustatzea, hor dauzkagu komunikazio kanal berritzaileak martxan jarri ditugunak, daukagu proiektu izar bat ere, eta hau baliabideak bilatza ere izango da eskolako festa horren, domekako festa horren helburutakoa, daukagu proiektuak tamaiketako osasungarria daukana izena, eta horrekin bermatzen duguna da HH eta LH-ko ikasle guztientzako hamaiketako osasungarri bat egotea egunero guztientzako eta guztientzat berdina, ez? Orduan, ari gara ekintza txiki, haundi, ertainekin, egunerokotasuneko helburua lortzen, aniztasuna, saretzea eta pixkat gure ardatzoietan indartzeko, ez? Bultzatzeko. Bai, ildo beretik, abestiraren letrari begira ere, abestian ere badio guztiontzat da eta guztiontzat dago. Horrekin dena esaten da, ez? Bai, guretzako, guztiontzat da edozeinentzat, ikuste duzuen bezala kolorez betetako herria eta eskola daukagu, ez? Patxi Zubizarreta egonda gurekin, pixkat liburua ere aurkeztu zuen aurreko baten, eta gonbidapen zuzena zuentzako ere liburua eskuratzeko egieteko webgunetan, edo bestela beste liburu dendatan. Berak esate zigun, aniztasunari buruz askotan negatibo hitz egiten dela, ez? Baina eske gurea da, gure eskolan daukaguna da, belgo dorre bat, eta belgo dorre horretatik aniztasunari, euskarari bai esatetik egingo dugu, ez? Mundukeriz gauza itxusiz betetako mundu hau nolabait munduketariekin konponduko dugu, mundu konpontzaileak sortzen ari gara, orduan guk hor kokatzen dugu, eta kokatzen dugu ere, eta hauekarriko nahiko nuke behin eta berriro ere, ze aniztasunari buruz hitz egiten dugunean, ezinbestean ordiziaren kasuan bereziki, hitz egin behar dugu ere, ikastetxen artean dagoen doserokei buruz, eta hemen enfokea jarri nahi dugu berriz ere, administrazio publikoan, Eusko Jaurlaritzak, bai privatizazioan, baina baita ere desoreken hauen bultzatzean eta publikotasuna alde batera uztean edo deusestearen desguru horretan kokatu nahi dugu ere, ze aldarrikapena izatea aniztasuna eta publikotasuna eta euskalduntzea da benetan hau da alako egunerokotasuneko borroka bat eta egunerokotasuneko aldarrikapen bat, ez? Pelota beste tailatu batzutan gaudena, baina guari gara bintzat hasieratik eta bileraz bilera eta komunitateko dozintopagun erabilita, hau bultzatzen, ez? Bai, Ikustezu moduan oso
Aldarrikapenez betetako diskursoa guk, egunerakotasunean gaude hortan, orduan, gitarago galdetzen badiazu, esango ez dut oso gauza interesantia dauzkagora, hori ere bai, ez? Egia da egitaragoari begirako galderak egin behar nizkizula, baina berdin egia da egitaragua baino gehiago dela jaia, urte osoko jai bada, azkenean eskola publikoaren jaia, eskola publikoaren aldeko jaia, naroa, bestela ere, badakigu egitaraguari bezga dela begira jarriko, baina konta iguzu zer egingo duzuen domeka honetan, labur esan da. Izan, hori, egun bateko bakarrik izateatza, aprobetxatuta familiak ere bertara mugitu daitezkela, osatu dugu, bai larun batetik hasita, kontzertu majoak eukiko ditugu, besteak beste dupla bertan izango dugu, eta gero igandera begira, izango ditugu ume txikienentzako, pailazoak, magoak, izango ditugu antzerkiak, goazeneko fotokola eta gero musikak ere, kontzertuak ere egongo dira, eta izango dugu ere gurasko elkartea bultzatutako paella jan ikaragarria, eta gero kroketa eder batzuk, tripa goxatzeko espazioa eukiko dugu, baina bai, esan dakoa dauzkagu, eukiko ditugu kontzertua, bertako kirol elkarteak ere parte hartuko dute, bertan erakustaldiak izango dute, bakizu rugby adibidez oso ezaguna dela Ortizin, orduan beraiek ere hartuko dute parte, herriko txaranga, musika eskolako banda, erraldoiak, guretzako oso garrantzitsua izan da, herriko eragileak ere gurekin izatea, ze iruditzen zaigu, eskola bada, izaten bada, da herriaren isla, ez? Horregatik nahi izan diegu herriko mugimendu ezberdinei, espazio zabal bat eukitzea, ez? Horregatik, musika eskola, txistulariak, gauda danetik, ez, kirola, ez bakarrik kanpotik ekarri bezik, eta ikusarazi herrian dauden mugimendu ezberdinak eta talde antolatu ezberdinak, bere espazio izan dezala, eta beraiek ere aitortza hau eta publikotasuna hau eta herrigintza hau egiten dutela eta beraiek presenten egin dituen. Dugun hortan, orduan, dauzkagu kontzertu pila bat, herri mugimenduko eragileak egongo dira bertan, musikaz betetako asteburua izango da, kale jira, dantzariak, bideoklipa dantza, koreografia ikusiko zen duten bideoklipean ere, hori koreografia dantza iteko espazio batera hartuko dugu ordua, nahasketa bat, uste dut dozein gustotarako egongo dela, eta da apustu bat publikotasunen alde, aniztasunen alde, euskalduntzearen alde, eta benetan aitortza bat, nolako lan egiten ari den komunitatea Euskal Herri osoan zehar, ez? Baina ze garrantzitsua da nere momentu hau festarako eta ondo aprobetxatzeko, ze lan asko egiten dugu ordan, goazen momentu baten disfrutatzera, guztio batera hartzia, egun polit bat pasatzia, asteburu polit bat, eta hoxe, festagiruan, ze borroka jarraituko du, baina borroka esaten dute festakin ere tartekatu behar dela, ez? Orduan, hortara goaz, asteburu guztiko. Borroka bai, jaia ere bai, ez da? Bai, hoxe. Esan bezala, komunitate handi batean ospatuko duzue jaia eta aurrera begirare lanean jarraituko duzue. Naroa, ondo pasa, kroketa jan, txaranga eta... Paella berra jan. Hori da. Eskerrik asko biziola, tartean biziola kooperatiba bere elkarlanea erakusteagatik eta kroketxeai eta eragile pila bati ere, bertan horregoteagatik eta parte hartzeagatik olako jai handi baten. Zuri, Naroa, eskerrik asko. Bai, kongo gara, hemen ikusiko gare. Nafarroako Unibertsitateen 24 udako ikastaroen eskaintzan ez dago euskarazko edukirik. 53 ikastaro ditu Nafarroako Unibertsitate Publikoak, Opus Deiren Unibertsitateak eta UNEDek elkarlanean antolatutako udako programazioak eta denak erdaraz emango dituzte. Geroa baik salatu du auzia ohar batean, koalizioak kezka eta tristura adierazi ditu Nafarroako Unibertsitateen sentikortasun falta dela eta gogoratu dute udako ikastaroen eskaintza egina dagoela Nafarroa osorako eta NUPek gainera euskara plan bat duela erakundean euskararen presentzia sustatze aldera.
Euskalgintzaren inguruko berriei jarraiki Europako instituzioetatik euskararentzako babes egitura handiagoak eskatu ditu EH Bilduk. Horregatik, hauteskunde ostean euskal hizkuntzari merezi duen tokia ematearen alde agertu da. Europar hauteskundetarako kanpaina joan den astean hasi zen eta astelen berria alderdi ezberdinetako mitinek ireki dute. EH Bilduk gaurkoan euskararen eta euskal kulturaren gaiari heldu dio. Garat Gazteluk Europako hauteskundetarako zerrendako hautagaiak hartu du hitza. Alboan Aitziber kanpion eta Eneka Maiz izanik. Garatek Bilduk Europako hauteskundeak euskara defendatzeko erabiliko dutela adierazi du. Nafarroan defendatzen dugun gisan, euskara Europar Batasunaren hizkuntza ofizial izendatzearen alde lan eginen dugu. Horren ondorioz, euskara beste hizkuntza ofizialen maila berean egonen litzateke, eta Europar Batasuneko kultur promozioa, ikusuntzenokan sorkuntza eta bestelako gaietan beste hizkuntza guztien trataera berdina jasoko luke. Diru laguntza eta aukerei dagokionean. Larunbat honetan Tafaian bizitakoa azpimarratu du Garatek. Europako instituzioetan hartzen diren erabakiek ere eragiten dutela euskararen bizirautean gehitu du. Zenbaitzuk euskarari, euskal kulturari eta Euskal Herria berari atea ixteko ahaleginetan ari direnean, Euskal Herria Bildutik euskara eta Euskal Herria merezi duen lekuan jartzeko ahaleginetan jarraituko du. Europako instituzioetan ere bai. Beraz, alderdiek tinko jarraitzen diote kanpainari ekainaren 9ko hauteskundei begira. Biharkoan Sumar, PSOE eta Geroa bai alderdiek haien aukera izanen dute botoak bereganatzeko. Pasaiako EH Bildu, EAJ, PSE, Podemos, EQ eta Ezker Anitzak elkarreteratze bat egin dute gaur ate gorrietako sarraskian hildakoak gogoraratzeko. Herri ordezkariek lore eskaintza bat egin dute Donostia eta Pasai artean duela 93 urte hil zituzten langileak oroitzeko. Halaber, adierazpen bat onartu dute non Pasaiako udalak konpromisoa hartu baitu Guardia Zibilaren tiroz hildako arrantzale eta marinelak oroitzeko eta honratzeko. Marieneko proiektuaren kontrako borroka egun antolatu zuten larunbatean Kanbon haren kontra mobilizatuak diren eragileen elkarlanean. Mai ingurua egin dute goizean, egoera zertan den eta hemendik aurrera nola jokatu eztabaidatzeko tailerrak izan ziren arratsaldean eta manifestazio batekin amaitu zuten eguna. Elgarrekin ari gira, bai Ostia, Elbe, Lurzaindia eta nahi dugun herriatakad. Elgarrekin partekatzen dugu, eta egun hau ere hortako egina da, partekatzeko eta ikusteko hemendik goiti nora segitu behar dugun, ondoko hilabeteetan nola segitu beharko den, sekulan errekursoa galtzen bada, eta bar. Gaur egun berriz hauzira joaitzea, erakusten du zinez bimundutan bizi girela, erran nahi du bilek multinazionalak beti diru gehiago nahi duela, zer biztanleen kontra edo biztanleei beti diru atiratu nahi, lurra gainera suntsituz. Behar bada bihar hauzia galtzen badugu ez dugula hamar emanen eta behar bada ere okupatu beharko dela. Eta hori argi ezagri nahi genuen, taktika guziak ongieturriak direla eta ongi segitzen dugula borroka elkarrik. Gehiatzen gara, mugiaraztera, artifizializazio proiektu hau osoki gelditu arte, taktika ezberdinak kombinatuz, baita zelaian ere. Lurra da ontasun komun bat, da best ezagun, berdienean beste idunan bezala. Ehunka bildu ziren atzo Donostia defendatuz plataformak hiri eredu bizigarri baten alde deitutako martxan. Donostia ez dagoela salgai aldarrikatu eta udalari gutxi batzun interes ekonomikoak barik herritarrak lehenetsi ditzala exigitu diote.
Donostiako hiri eredua aldatzeko exigitu dute beste behin iragan asteburuan. 100 pertsona batu dira Donostia defendatuz elkartaren deiari erantzunez. Gutxiengo privilegiatu baten zerbitzura dagoen hiri eredu bat eta espekulazioaren, luxuaren eta turismoaren negozioak deuseztatu dituzte. Horrek etxe bizitza eskuragarriak, ondarea, berdeguneak, merkataritza txikia eta ehun soziokulturala galtzea eragiten dituztela adieraziz. Horren ordez hiri bizigarri bat aldarrikatu dute, hirigintza proiektuetan etxe bizitza babestu gehiago eskatzeko gaiden gobernantza. Etxe bizitzaren galera odoltsuarekin amaitzeko gaidena. Era berean berdeguneak biderkatuko dituena, tokiko mikroeun komertziala eta kulturala defendatuko dituena eta turistifikazio lauazkorrari mugak jarriko dizkiona. Hori ala Donostia ez dago salgai hiri eredu bizigarri baten alde leilopean Donostiako kaleak hartu dituzte. Donostiako udala herritarren premiekin zerikusirik ez duten hirigintza proiektuak eta eragiketak sustatzen eta inposatzen ari dela salatu dute. Euskal Herriko agintaritzaren aldizkariak gaur argitaratu du Capital Energyk parke eoliko bat eraikitzeko egin duen baimen eskaera. Adixetasunei. Aramaio, Legutio, Eskoriatza eta Leintz Gatzagan parke eoliko berri bat eraikitzeko baimena eskatu du Green Capital Power enpresak. Jarindo izena jaso du proiektuak eta Araba eta Gipuzkoaren arteko mugan 4 aerosorgailuren instalazioa aurre ikusten du. Enpresak egindako aldez aurretiko administrazio baimenaren eskaera jasotzen da EAEko agintaritzaren aldizkarian. Eskakizun hau argitara ematen da orain, lehia posible baten ondorietarako. Iragarpenarekin 20 eguneko epea abiatzen da. Parke eoliko hori ezarri eta ustiatzeko interesa dutenek lehia eskabidea aurkeztu dezaten. Aramaio eta Eskoriatza inguruan proiektatzen den bigarren parke eolikoa izango zen hau. Bi herri hauen arteko mugan itxaraz parkea eraiki nahi du Statkraft enpresa norvegiarrak, 8 aerosorgailu izango zituena. Proiektuaren kontrako mobilizazioak burutu dituzte inguruko herritarrek eta horren kontrako 400 alegazio baino gehiago aurkeztu ditu Aramaixo bizirik plataformak. Gauza korrela orain ezagututakoa azken egunetan iragarri den energia berriztagarriak sortzeko 4. proiektua da. Pasadeen astean hain zuzen, Eibar eta Hernani parke eoliko bana eta Barrundian proiektatutako parke fotovoltaikoa eman ziren ezagutzera EAEko agintaritzaren aldizkariaren bitartez. Ekonomian atzerritarren soldata bertokoena baino 45% txikiagoa eta prekarietatea handiagoa dela salatu du ELAK Nafarroan. Sindikatuak prentsaurrekoa egin du gaur eta guztion prekarietatea borrokatu hacia un sindikalismo antirracista kanpaina aurkeztu du. ELAK prentsaurrekoan aurkeztu du guztion prekarietatea borrokatu hacia un sindikalismo antirrazista kanpaina eta datozein hiletan arrazismoaren eta diskriminazioaren aurkako borroka ehunka lantokira eramango du. ELAK milaka militante aktibatu nahi ditu eginkizun horretan. Beraz, egindako txostena eta auzi horretan jarduteko proposamenak eramango ditu gutxienez Nafarroako 350 enpresako atal sindikaletara. Saioa Urrizak kanpainaren nondik norakoak azaldu ditu. Izan ere, eskubide urraketak salatzeko abian jartzen dugun kanpaina da eta nola ez sindikatu moduan prekarietatearen aurkako gure konpromesua berresteko modu bat da, jakin badakigulako prekarietateak generoa ez ezik arraza ere baduela eta alde horregatik edo modu horretan prekarietatea bera ez delako neutroa. Txostenak hainbat gai lantzen ditu, hala nola, etxebizitza eskubidea, lanen partzialtasuna, soldata arrakalak eta bar. Honen arira, hainbat datu aurkeztu dituzte. Bestetik, Imanol Pascualek Europar Batasuna baita Espainiar Estatua eta Nafarroko gobernua helarazi ditu. Eta ELA sindikatuaren ustez, egoera horren errudun nagusia Europar Batasuna da. Europar Batasuna bere sorreratik politika arrazistak erabiltu eta pertsona migratuen eskubideak urratu ditu bere sorreratik. Eta hori izan zen, beste arrazoi batzuen artean, ELA sindikatua 2005ko referendumaren ezezko bozka eskatzearen arrazoietako bat hori izan zen. Pertsona migratuen eskubideak urratzen dituen Europar Batasuna eratzen ari zelako. Baina baita ere salatu nahi duguna, bai Estatu Espainiarra eta baita ere Nafarroako gobernua baliatzen ari direla Europar Batasunetik datozen politikak
pertsonak migratuen eskubideak ukatzeko. Aipatzen den errealitateaz mintzatzeko Neli Nieto izan da prentsaurrekoan, Eurest enpresako elako ordezkaria, eta salatu du migratzaileak jasaten duten arrazakeria estrukturala dela iristen diren unetik. Elak aurkeztu duen txostenean, diskriminazioa nagusi den errealitatea agertzen da. Adibidez, enpleguaren inguruko datuak oso larriak dira. Migratzaileek prekarietatea askoz ere handiagoa pairatzen dute. Lan munduan segiz, badira berritasunak eta lorpenak lan hitzarmenetan, zehazki egurgintzan eta ostalaritzan. Labek eta Komisiones Obreras sindikatuek eta ADEGik Gipuzkoako egurgintza sektoreko lan hitzarmena adostu dute eta Labek, Komisiones Obreras eta UGTek Bizkaiko ostalaritzako akordioa lortu dute. Nazioartean, Rafa hegoaldeko iheslarien kanpaleku bat bonbardatu du Israelgo armadak goizaldean. Hildakoak 50 inguru dira eta zaurituak 160, baina bilaketa lanak aurrera joan ala gora egingo dute kopuruek. Armadako iturrien arabera Hamasen instalazioak suntsitu dituzte bonbardaketan. Biktima gehienak ordea zibilak izan dira. Kiroletan, Zegamaizkorri mendi maratoia ospatu zen atzokoan, gozatu derra hartute Zegamako helmugan piatu zen jende andanak. Lehendabizi Kilian Hornet Kataluniarra helmuga marrara bakarrik nagusitasun osoa berretxiz gerturatzen ikustean, eta ondoren malen osa ikurrina eta guzti bigarren postuan helmugaratzen zela jabetzean Udane Arbeolankidea izan da bertan. Zegamako plaza beste urte batez jendez gainezka ikusi da. Korrikalarien artean urduritasuna eta ilusio nabari zen, 534 zeuden guztire irteeran, aurreskoa dantzatu eta ekin zioten 23. Zegamaizkorriko mendi maratoiari. Eguraldi bustia izan dute aurten, iazkoa baino hobea lokatza ere zenbait zatitan, Aitzak Labainkor eta Belaino hartan egin zituzten 52 kilometroak. Baina bide bazterretan zeuden zaleekin errazago egin zituzten. Lehen segundutik oihuak, txaloak, txistuak eta txintxarriak entzun ziren sutsuki animatu zituzten lastarkariak. Milaka lagun gerturatu ziren Aratz, Aizkorri eta Andraitz mendietara. Gizonezkoen artean Kilian Jornet nagusitu zen, 2 urteren ostean Zegamara itzulita. Errekorra utzi zuen 2022an eta aurten ere lehen minututik alde aterazien atzetik zituen korrikalariei. Lehen kilometroetatik hasita helmugaraino bakar-bakarrik joan zen eta 11. txapela lortu du 3 ordu 38 minutu eta 7 segundotan.
Podiuma Eleusin Elazaui berbereak eta Base Doieski poloniarrak osatu zuten. Bien artean lehi handia izan zen amaieraraino. Emakumen artean ordea ez zegoen urren argi, kilometroek aurrera egin ala postu zaldatzen joan ziren. Dena 13. kilometrotik aurrera Silvia Norskar norbegiarrak hartu zuen aurrea helmugaraino. Zegamara 4:29 minutu eta 12 segundutan heldu zen. Bigarren postua Malen Osaansa Oñaterrak lortu zuen, atzetik aurrerako lasterketa eginez. Bere lehenengo mendi maratoia zen eta beraz lehenengo Zegama Aizkorri. Indartxo eta alai lasterketaz gozatzeko aukera izan zuen etxean, eta emozioz beteta helmugaratu zen. Osaren atzetik Marta Martinezek osatu zuen podiuma. Euskal korrikalariek oro maila ona erakutsi zuten. Aritzejeak 4 urduti jaista lortu zuen, eta Malen Osaz gain emakumen artean Lide Urrestarazuk ere gogor egin zuen, top 5ean sartuz. Naiara Irigoienek berriz mendi maratoian 13. posta lortzeaz den ostiralean Zegama Aizkorriko kilometro vertikalean gaien duzen 2. urtez jarraian. Mundu osoko ia 1000 korrikalari ibiliko dira asteburuan hemen atzan daukadan Aizkorri mendian. Zegama Aizkorri lasterketako sortzaile eta zuzendariarekin Alberto Ayerberekin izan gara. Zegama ez Zegama hori da, esan diana, giro hori, herri txiki bat. Hemen da, herri eta bata beste launduz, aldan ondoan nahin bar dugu. Hortan saiatzen geha, eta egia da faktore batzuk elkartu diela, bigarren urtean ja Espainiko kopan sartu gintzen, 2003, eske 2004en ja munduko kopanako zirkuiton sartu gintzen. Faktore mordo bat elkartu zen, poliki, bazizan indartzen, 2007 Kilian Jornet azaldu zen, da horrei el mundo del trail baki duze ondorio egarri junez. Eta, bera aurten ere hemen izango dugu. Hor lotuta da gure izaera, Euskaldunon izaerakin, eta daukun lotura mendik. Gu baki kulturalkin nundi gatozen. Baserri mundutik, mendi ingurutik, hori dana barrutik ateratzen zaigu. Orduan, ze gertatzen da? Santo Espiritun, Aizkorrin, Andraitzen, Aratzen, edozin lekutan, hola da ikuslean. Eta berdin diozek igualdi egin den. Adibidez, adibidea. Txarrako egiztoite igualdi, baina hola zen jendez. Hor etortzen da, atzerriko jendea, eta, eske, adutzen da, oiaki egin da, negarren marko girtetzen diela. Nola aztu egon nahiko etorri. Eske hori barrua jatzen da. Eta korrikalarien eta Aizkorriren artean beste loturarik baldin bada, tontorrean dagoen Aizkora da. Simbologi bezala, da hori zate, hori Euskal Mendi Federazio, aurrerako menden, gailurretan, Euskal Herriko menditeko gailurretan, Aizkora jartzen zuen, ez? Orduan, pixkat horri lotuz, gure lasterketea, Euskal Herrin dago, Aizkorri bezalako mendi baten, 2020en pentsatu gendun, irabazlei, bai neska eta bai mutilei, eman behar gendola, irabazlei bintzen sari bezala Aizkora bat. Kirtenen jartzen zaie irabazle, bai mutilen izenak, eta bai neskan izenak, aurreneko urtetik 2002tik hasitako izen guztik. Eta, klaro, gero danotak egin bezala, 2008en ematek izan izan, eta lasterketa izan pandemika, tio. Baina, 2 urte, aizkeneko 2 ediziotan, igaz eta 2 urte 22, sari bezala hori mantzate, eta urte nehala mano da. Futbolari begira, Gasteizen abuztuan egingo da berriz Gasteiz Cup futbol txapelketa. Azkeneko edizioa egin zenetik 10 urte pasa direnean, Gasteiz Cup nazioarteko futbol txapelketa Arabako hiriburura bueltatuko da abuztuan. Mundu osoko 74 futbol talde bildu nahi ditu egitasmoak, abuztuaren 30 eta irailaren bitartean jokatuko dena. Gaizka Tokero futbolari ohia izan da txapelketa berreskuratzeko bultzada eman duena. Orain dela 20 urte jokalari bezala aritu zen bertan, orain gazteek berak sentitu zuena bizitzeko aukera izatea nahi du. Garai hartan, Gasteiz Cupean parte hartzeko eta irabazteko sortea izan nuen. Eta gaur egun, nire kirol ibilbide guztiaren ostean, atzo izan balitz bezala gogoratzen dut.
Atletik eta Alaves taldeek bertan arituko direla konfirmatu dute momentuz. Japonia edota Turkiako taldeekin ere hitz egiten ari direla baieztatu dut okerok. Osotara 74 talde bildu nahi ditu txapelketak. 14 eta 24 urte bitarteko 1300 jokalarirekin. Emakumezkoen zein gizonezkoen taldeak izango dira eta futbol inklusiboak ere lekua izango du txapelketan. Horiek guztiek futbolaz eta aisialdiaz gozatu ahal izango dute, mundu osoko jokalariak ezagutzeko aukera izanik ere. Kirolen berri gehiagorekin gurean dugu Jon Hernández. Kaixo, Jon? Kaixo, zer moduz kirolari dagokionez futbolarekin hasi behar dugu lehen mailako euskal taldei buruz La Liga, azken jardunaldian. Ez egoen gehiegirik jokoan, baina ere gauza batzuk bai, adibidez Zamora saria. Eta Unai Simon atletikeko atezainak irabazi du 2023-2024 denboraldian gol gutxien jaso dituen atezaina izateagatik. Atezain zurigorriak nahikoa zuen Raioren aurka 60 minutu golik gabe jaso ematea, eta hori zebera egin zuen. Valverdek 61. minutuan ordezkatu zuen, eta Julen Agirrezabala atera zuen zelaira. Simonen saria arriskuan ez jartzeko. Vallecaseko zalek txalo artean agurtu zuten Arabarra. Simonek 33 gol jaso ditu 36 partidatan eta ondorioz, 8,81ko koefiziente du, Ter Stegen, Barcelona eta Alex Remiro Erreala atezainena baino bea. Unai Simon atletiken historian Zamora saria irabazi duen 5. atezaina da. Aurretik Gregorio Blasco, Jose Maria Etxebarria, Raimundo Lezama eta Jose Angel Txopo Iribar atezainak irabazi zuten. Bestalde, Jago Barrasate Osasunari agur esan zion Elsadarren, bat emaitzarekin Villarrealaren aurka. Neurketa amaituta, Jago Barrasatek zaleen babesa jaso zuen. Azkenekoz, zuzendu baitu talde gorritxoa, 6 denboraldi eta gero eta 256 partidu ostean. Alavesek bana amaitu zuen bere norgehiagoka Las Palmasen, Carlos Vicenteren golarekin eta La Ligako 10. postua lortu du azkenik. Gainera, Errealak denboraldiari amaiera jarri zuen porrotarekin anoetan, Atletico Madrilen aurka, Imanolen mutilak ezin zuten Madrildarrak gainditu eta 2-2 galdu egin zuten. Hori bai, benetako emozioa 2. mailako jokatutako partiduetan egon zen. Biak, Amorebietak eta Eibarrek igande honetan jokatu zuten haien norgehiagokak, eta ez zuten emaitza oso positiboa izan. Bereziki Eibarrek, Joseba Etxeberriaren taldeak Gijonen galdu egin zuen Sportinen aurka 1-0, eta lehen mailara zuzenean igotzeko ahal bidetzen duen postuetatik kanpo geratu da. Edo nola ere, dena azkeneko jardunaldian erabakiko da eta Eibar zuzenean igotzeko 2 baldintza bete beharko dira. Armaginek Oviedo mendean hartzea Ipuruan eta Leganaisek Eltzeren aurka galtzea. Joseba Etxeberriaren taldean nagusi izan da norgehiagoko guztian eta aukera ugaria izan zituen, baina azken errematean huts asko egin zuten eta Larrutik ordaindu egin du. Campuzanok 84. minutuan egin du Asturiarren garaipenaren gola eta Sportingek lehen mailara igotzeko playoffean sartzeko borrokari eusten dio. Beste aldetik, Amorebieta utxean berdindu zuen espainolekin Lezaman eta Salvazioaren ametsari usten dio. Bi taldeek aukerak izan zituzten gola egiteko, baina ezin izan zuten. Orain, Amorebietak azken jardunaldiko partida irabazi beharko du Anduan, Mirandesen aurka mailari eusteko. Eta beste kiroletan, mendi maratoian, hain zuzen ere, Kilian Jornet eta Silvia Noskar dira 2024ko Zegama Aizkorri irabazleak. Giroa bikain izan zen Aizkorriko maldetan, baita Segaman ere, irteeran zein helmugan. Gizonezkoen mailan, Kilian Jornet izan zen jaun eta jabe. Kataluniarra hasieratik jarri zen buruan eta helmugako marra gurutzatzen lehena izan zen 3 ordu, 38 minutu eta 8 segundoko marka eginda. 11. irabazi du Zegama Aizkorri mendi maratoia. Elusinela Zoui helmugaratu zen 2. postuan, 8 minutu eta 8 segundora. Eta Pradesowski izan zen 3. 8 minutu eta 45 segundora. Emakumezkoen mailako lasterketan Silvia Noskar izan zen garaile 4 ordu, 29 minutu eta 13 segundoko markarekin. Lasterketaren buruan egin zuen probaren zati handiena eta garaipenak ez zioni ez egin. Malen Osa euskalduna izan zen 2. 6 minutu eta 7 segundora. Eta Marta Martínez Asturiarra izan zen 3.
irabazleak baino 6 minutu eta 27 segundu gehiago erabilita. Gainera, motorrean, Xabi Zurutuza 19. izan da Moto3 kategoriako Kataluniako sari nagusian. Momeloko zirkuitoan, Legazpikoak ezin izan zuen hobetu duela 2 aste Frantziako sari nagusian lortutako 16. postua. David Alonso kolonbiarra izan da nagusi, Iban Ortola helmugaratu da 2. eta Jose Antonio Rueda 3. Eta azkenik, txirrendularitzan Tadej Pogačarrek irabazi du 2024ko Italiako Giroa. Esloveniarra jaun eta jabe izan da lasterketaren aurtengo edizioan, guztira 6 etapa garaipen bereganatu ditu. Daniel Felipe Martínez izan da 2. sailkapen nagusian eta Geraint Thomas 3. Pogačarrek 9 minutu eta 56 segundu atera dizkio Martínezi, eta 10 minutu eta 24 segundu berriz Thomasi. Azken etapa, 21. Erroman hasi eta bukatu eginda, eta txirrendulariek 125 kilometroko ibilbide lauari egin zioten aurre. Etapa garaipena sprintean erabaki zen, eta Tim Merlier belgarra izan zen onena azken metroetan. Jonathan Milanek 2. postuan gurutzatu du helmugako marra, eta Caden Groves sailkatu eginda 3. Kultura gaietan ikusentzunezko 6 proiektu jasoko dute APIKaren babesa, ekoizle berriei babesa eta aholkularitza eskainiko diete. Ikusentzunezko 6 proiektu izan dira hautatuak APIKA Project Lab egitasmoaren 4. edizioan. Ametsa Filmsen B klasekoak, Tantak Filmen El Rompeolas, Izar Filmsen Irailak 27, Beatriz de Silvaren Jamaz Mekali, Monjuiken Opera eta Katxarreria eta Platano Boligraforen sustraiak dira aurkeztutako 21 proiekturen artean hautatutakoak. Sektoreko profesionalen mentoretza eta aholkularitza jasoko dute proiektuen ekoizle, gidoilari eta zuzendariek. Miguel Machalski, Alicia Luna edota Marta Suárez izango dira aurtengo edizioan parte hartuko duten gidoigintza mentoreetako batzuk. Ekoizpen mentoretzan bestetik Gloria Peña ekoiztetxearen esku egongo da. Gidoigintza eta ekoizpenean ez ezik, marketing eta diseinu arloetako profesionalen aholkularitza ere jasoko dute. 2021 abiatu zen APIKA Project Lab egitasmoa, Arabako ikusentzunezko ekoizleen elkartearen eskutik. Urte hauetan zehar 27 proiektu aholkatu ditu. Horien artean, Paul Urquijoren Gaua gauekoentzat filma laster estreinatuko dela, filmatzear dagoen David Perez Señudoren Xakamantekas pelikula, edota garapen prozesuan dagoen Lara Izagirreren Yerma proiektua. Amaierara heldu gara, badakizu informazio gehiagorako sartu amaika.eus atarian edo kuskusiatu gure sare sozialak. Marte Lasarte taldearen basamortua bideoklipa dator orain, bihar arte. Datorren geltokian, telekomunikazioen irisgarritasuna hitz egingo dugu. Horretarako Izarkom ezagutuko dugu. Gaur egun dena